Egunon eta ongi etorri gaurko deialdi hontara, prentsaurreko deialdi hontara. Duela ia 7 urte, hilabetenen bukaeran 7 urte egingo ditu direktiban sartu ginela, eta momentu hortatik hartu genuen erabakietako bat da lurraldeko talentuarekin egin beharreko lan bat, ez? Talde guztiekin eta beraien jatorriko taldeekin landuz, eskutik joan da, eta beraien taldetan egiten duten lan ona baloretan jarriz, baina bai pentsatzen genuen beharrezkoa zela errendimendura begira zeuden gazte guzti horiei beste plus bat ematea eta bidasoak eskaini dezaken eta referentziazko talde bezala eman dezaken plus bat eskaintzea, ez? Hasiera-hasieratik Irunen egiten ziren entrenamenduak, egiten ziren teknifikazio ezberdinak, eta horri beste pausu bat eman genion Bidasoa Isuria proiektuarekin, ez? Irundikan haratago eraman genuen, Bidasoa ibaiak inguruan zeuzkan herrietara, eta hasieran Irunen egiten ziren teknifikazio horiek udalaren eta diputazioen eskutik eta laguntzaz etorri ziren, gero Bidasoa Isuria ere Euroregioarekin eta beraiekin oso eskertuta daude, ez? Ahora mismo estamos en un momento en el que queremos dar un paso más y llevar esas tecnificaciones a todo ese territorio donde el Bidasoa es referencia, ¿sí? Y de la mano de la Federación Vasca, pues vamos a empezar a hacer tecnificaciones en todo el territorio donde el Bidasoa, pues como deporte y el balonmano masculino como referencia, pues tiene alcance. Vamos a hacer tecnificaciones en Vizcaya, vamos a hacer tecnificaciones en Álava, vamos a hacer tecnificaciones en Guipúzcoa y en el norte de Navarra y también en el sur de Nueva Aquitania. No es un programa para nada incompatible con la Federación Vasca, todo lo contrario, vamos de la mano. La Federación se centra en trabajar el talento, los chicos y chicas menores de 16 años, y nosotros nos vamos a centrar de la misma forma que nos centrábamos antes en las tecnificaciones que hacíamos en Irún, en aquellos chicos y chicas que están mirando al rendimiento, que tienen opciones de dar un salto más, y en lo que el Bidasoa pues es diferenciador respecto a sus equipos de origen, ¿vale? Teknifikazio hauetan ez dira bakarrikan izango entrenamendu jardunaldiak bakarrik, baizik eta guri bereizten digun edo talde profesional bezala bereizgarria dauzkagun gure soporte ezberdinak eramango ditugu. Gure lehen taldeko entrenatzaile, prestatzaile eta guztiez aparte, 3 enpresa dauzkagu gurekin teknifikazio edo jardunaldi horietara etorriko direnak. Alde batetik Filap enpresa, fisioterapiako enpresa bat etorriko da, gazte guztien lesioak eta egoera fisikoa aztertzeko eta lantzeko. Gero ere Natures Plus gure babeslera etorriko da, gazte guztiei txarla ezberdinak emateko nutrizioaren inguruan eta suplementazioaren inguruan, eta gero ere podo aktiba etorriko da zapaldura lantzeko eta lesioak ebitatzeko egin daitezkeen guztia. Beraz, ez da bakarrikan teknifikazio entrenamendu soil bat, baizik eta Bidasoa jartzen ditu, talentura begira dauden edo iristeko aukera daukaten gazte haien eskura jarri, guk dauzkagun baliabide guztiak beraien prozesuan lantzeko eta etorkizunean lantzeko. Aparte de esto, como bien sabéis, el Bidasoa en este año en su piel ha llevado en la camiseta el nombre de aquellos pequeños pueblos y grandes ciudades donde el Bidasoa es un poco referencia a nivel deportivo del deporte del balonmano masculino. Como a todos estos territorios, todas estas zonas, lo que nos une es un poco la cultura vasca, pues hemos decidido cambiar nuestra piel, que ya tiene, como veis en todas las lonas del Lurralde Agara este año, cada uno de los pueblos y de ciudades, pues hemos cogido con la unión que tenemos con la cultura vasca en todo este territorio, pues los colores de la Ikurriña, y vamos a hacer en las tecnificaciones, como podéis ver aquí, cambiar un poquito el formato y vamos a utilizar esos colores que nos unen a todos, ¿vale? Aparte de eso, y aprovechando que el próximo día 3 de diciembre es el día del euskera, vamos a aprovechar para hacer un poquito de eco y un impulso a este proyecto que es Lurralde Agara. Hemos creado una camiseta con el primer equipo
y tanto el partido del 29 de noviembre contra el Valladolid como el día 2 de diciembre en Flensburg en competición europea vamos a jugar ambos partidos con esa camiseta. Aprovechando que es el Euskararen Eguna, pues vamos a jugar esas dos competiciones, tanto en la Sobal como en competición europea con esa camiseta que está gustando mucho. La verdad es que está teniendo un recibimiento bastante importante y la verdad es que a nosotros nos llena de orgullo en ese sentido. Besterik ez, proiektu hau azaltzeko, proiektu hau aurkezteko, aurkezten gara hemen, Eusko Jaurlaritzaren eskutik ere, azkeneko urte eta pikoan lantzen ari gara, proiektu hau ez bakarrikan ez dadile esan urtean leku bakoitzan bakoitza, baizik eta eduki dezan jarraipen bat, eta izan daitezen bat baino gehiago, oraindikan lantzen gabiltzego hori, baina hau hasiera bat da, eta proiektu hau egiten duena da pixka bat, bidasoak daukagun gure erreferentzia gune guztioetara iritsi, lagundu, eta baita ere eskubaloizale guzti horiek ere bidasoara eta bidasoaldeara hurbiltzea. Besterik ez, eskerrik asko. Galderarik edo zalantzarik? Ulertzen dut, nahi duzuena pixka dela, Saskibaloian ere, Gipuzkoan ere eramaten da, piramidearen irudi hori, pixkat piramideko punta zuek izatea, eta gero, behekoak zuek ere landuz, pixkat hortik zuek ere arrobia gora eramatea, zuek izateko gero piramidearen punta hori, ez? Horrelako similitude bat bilatu aldan. Bueno, guk azkenean, egia da, Eskubaloian, bai Gipuzkoan eta bai Euskal Herri guztian, erreferentzia gara gizonezko formakuntzan, ez? Eta formakuntza guzti horiek hasi genituen Irunen egiten duela 7 urte esan bezala. Zer gertatzen da, geografikoki Irunen dago, ez da erraza askotan lurralde guztiko jendea iristea, eta honek baliabitzen gaitu leku ezberdinetara iristea, ez bakarrikan Irunen egitea, baizik eta Bizkaian, Araban, Nafarro iparraldean edo Akitania berrian dauden gazte guzti horiei, hemen guk egunerokotasunean inguruan dauden guztiei baliabide horiek eskura jartzen dizkigun bezala, beraiei jartzea, ez. Orduan, beste pausu bat da gure hazkuntza hortan. Orain arte, esan bezala, Irunen egin izan ditugu, gero bidasoa isuriarekin pixka bat zahaldu ginen, ibaiaren inguruan eta hiru lurraldetan, bai Nafarro iparraldean, bai Akitania berrian eta bai Gipuzkoako taldeekin teknifikazioak egiten, eta hau beste pausua da, iritsi ahal izateko, eta batez ere, erreferentziazko taldea izan da, guk badauzkagu konpromesu batzuek eta badauzkagu konpromesu horiei aurre egiteko aukerak, eta proiektu hau da, lurralde guztira eta referentzia garen lurralde guztira iristeko aukera bat. Eta ez egin nola daukatzen plantatuta, hilean behin egingo dira, abenduan arrasaten, urtarrilean Barakaldon, ez dakite? Ja, denak isten gabiltza, baina ziurra da, abenduaren 26an, datorren astean, Bilbon egingo dugu lehenengo dena antolatuta dago, dena itxita dago, Deusto Unibertsitatearen eskutik ere goaz, beraien instalakuntzetan landuz, eta astear gaude, beste fetxak datak izten ari gara, baina intentzioa da 5 lurraldetara iristea, eta lehenengoa Bizkaian izango da, Bilbon izango da, azaroaren 26an. Bai? Bai. Bai, hori euskaraz esatea. Bueno, pixkat lurralde guztiak elkartzen batzen duena zer da, azkenean bai Akitania berriko hegoaldean, Nafarro iparraldean, eta noski Euskadin gaur denak batzen gaituena euskal kultura da, ez? Eta denak elkarrekin zeozer eman komunen edukitzeko, euskal kultura horrek daukan ikurrinaren koloreak hartu ditugu, eta gure azala bideratu dugu kolore hortara, eta pixkat proiektuari eta egin nahi dugun teknifikazioai bultzada eta ahots pixkat emateko, bai azaroaren 29an Valladoliden aurkako Asobaleko partiduan eta bai Europa Ligen abenduaren 2an jokatuko dugun Flensburgeko partiduan, lehen taldeak kamiseta horrekin jokatuko du. Aprobetxatuz, abenduaren 3an Euskararen eguna dela, propio iruditzen zaigu, aste hortan barruan,
taldeak kamiseta horiekin jokatzea, eta horrek ere irudi horiek bultzatzea pixkatxo bat eta ahots pixkat ematea proiektu potente honi, lurralde proiektu honi.